Aspaldian ez genuela trikiti doinuz osatutako disko bat hemen gurean. Egiari zor, garai batetik ona hori ere jaitsi delako kopuruz, ez? Hori ere onartu behar dugu. Badakigu musikarien egoera zaila dela, trikitilarien mundua zer esanik ez. Baina bada bat, nekaezina eta hau, Xabi Agurruzaga da. Nekaezinen taldean sartuko duguna, Bask izeneko disko berria atera berri baitu oraintxe. Xabi Agurruzaga, kaixo, zer moduz? Ondo, eta zuek? Ondo. Esan dudana, ez? Pixka bat, badela, trikiti doino, egia da, Tapiak atera du aurten, azkeneko urtean, ez? Neomakek ere atera du beste unibertso batekoa, Julen Alonso diskoa atera du, baina trikitia bestalde batean utzi du, ez? Trikitilariak beste mundu batzuetan erikusten ari gara, baina batzuk bazerete zorionez, oraindik ere honi uste diozuenak eta nekazinak zaretenak, ezta? Ale egintzen gara, ez? Ez dakit, batzutan ere nekatu egiten gara ere bai, batez be, diskonen garapenean 2 urte ez da eman ditu dalako, lan luzea izan da, horrela nahi eta egin nahi izan dut, patxadas eta mimos egiteko gogoarekin, eta, nik uste dut, emaitzan ere sentitzen dala, nabaritzen dala, ez? Bai. Bask deitu diozu diskoari, eta egin dituzu hitzeak, nolabait ere kantuen titularekin ere, jolas desente egin duzu, lehendabiziko kantu esaterako ez, Trick It Easy, ez? Deitzen diozulako, eta nik lehendabiziko galdera sortu zailan honen inguruan, ez, titulu irakurrita, eta gero ikusita, pixka bat ez, hitzak Xabi Paiak egin dituen hitzetan zer aipatzen den, galdetu nahi dizudan zen, ea zuri trikitiak bizitza erraztu ote dizun? Beitu. Trikitizak zoriontasuna, ez da, emon dozt. Ze trikitizari esker nago hemen zurin, ez, solasten, azteko. Nik musika klasikotik abiatu nintzen, konservatorioa, eskusoinua jotzen nuen, kurtsoak aurrera egiten dituen, baina ez nintzen zoriontzu. Nahi nuen sortu, gauzak egin, eta han konservatorioan zan partituran jartzen zuen alik eta esaktoen jo behar zan, da nekatu egiten nintzen, ez? Ez nuen ere pasioan nonbait orde topatzen, ez? Eta kasualitatez aitarekin 11 urte nituela Portugaleteko jaietan trikitilarei bikote bat agertu zen, eta liuratuta gelditu nintzen, eta, ez nintzen gelditu trikitiza bat erosi arte, ez? Erosi arazi nien gurasoei, eta, gainera zorionekoa izan nintzen, zer Rufino Arrola mitikoari erosi nion nire lehenengo trikitiza, oraindik ere mantentzen dudana, eta geroztik ez naiz trikitizatik separatu. Egia da gero jarraitu dudala ikasten, jazza, musika modernoa, konposaketak eta olako gauzak ere ikasi ditut, baino trikitizak piztu zidan musikan jarraitzeko greina eta oso eskertuta nago horregatik. Lehendabiziko galdera emere duzudana da, hemen entzuten dugun trikitixin entzuten dugun trikitixa, ze trikitixa den? Ze trikiti desberdinak erabili dituzu, soinua nabaritzen delako, eta, karo, azalean diskoaren portadan agertzen da, Kastainari egurrezko klasiko bat, ez? Soinu eder hori, batez ere, 80etan eta asko ikusi genuen Euskal Herrian, besteak beste Alaitz eta Maiderrek, ez? Alaitz teletxeak erabiltzen zuen, Kastainaria, beste batek ere bai noski, baina ez dakit ze soinu den justu hemen, ze du olako, ez? Harmonizazio berezi bat entzuten diogu trikiti honi. Bai, timbrika berezia da. Da triki bat, zerosete bat, antiko modeloa, resolen oso tono altua. Dagoen altuena, esango duke, nik uste dut hortik gora dituztela egiten oso estridenteak direlako, eta ez dutela bat ere ondo funtzionatzen. Eta berezitasuna daukala oktaba de grabez. Oktabatuta, orduan, botoi berdina sakatuta, 3 abotzetan gelditzen da triki arrun bat bezala, eta laugarren ahotsa pasatzen da oktaba grabe batean. Eta horrek ematen dio eskusoinuaren tankerako sonoridadea, trikia da, baino ez, eta Quebecen adibidez asko erabiltzen da. Horako, niri asko gustatzen zait musika keltiar kutsuare ematen dio, eta,
kantuaren arabera hautatzen dut, ze trikitisa mota erabiltzea, eta kasu honetan trikitisin, hori izan zen, ez? Lehen ere galdetzen zenidan izenburuaren inguruan, ez? Bueno, txiste bezala trikitisi ematen du markina arrasarela, edo ondarrukoa zen jotzen duzu, trikitisi jotzen dut, ez? Alde batetik hori txistea eta keinua trikitisari, eta gero ere, ja, Esabi Paiaren letraei erreparatuz, azke bizi trikitisi, ez? Slow down, lasaitu zaitez, gozatu, musika hau da ondo pasatzeko, ez? Eta hori da mezu, ez? Mezu baikorra, eta en plan, venga, hor buruan daukasun arazoi agian ez da importantea lasaitu eta segi aurrera, eta venga, animo, ez? Hortik doa. Bai, hemen kontraste handiena egiten duena kaso da, ez? Programazio elektronikoak sartu dituzula, eta Kalakanen kantatzeko modua egia da, azkeneko diskoa justu Kalakanek remixak egin duela, gainera albo egon zineten Durangon, eta ez, badu kontraste hori, baina hemen trikitiarekin eta guztiarekin, ez? Trikitisa eta entzuten, eta kontraste handia egiten du justu programazioak eta kantaerak, ez haienak. Bai, eskatzen zidan, ez? Kantua nahiko errepikakorra da, eta dantzagarria, eta horregatik ere lehenengo kantua jarri dugu, azkenean, publiko guztirako egina, ez? En plan, errez entzuteko moduko kantu bat, diskari sarrera on bat, ez? Horagarri bat egiteko, eta, bueno, Kalakanen ekarpena handia da, claro, azkenean, ez da letra bat, ez da kantu bat, baizik eta da koru moduko bat, ez? Eta hor ere, volumenan ere konturatzen bazara, ez daude hain altu, daude beste instrumentuen antzera, eta horreri ere kontzeptuari buelta batzuk eman dizkiogu, hori, jendeakin da, abotsa hauek bajo egi daude, eta eske, igotzen badituzu hartzen du abeslari baten sonoridadea, eta ez genuen nahi genuen kantari buelta bat emon, ez? Eta niri behin amaituta, egiten ari nintzen bitartean ez nintzen kontuetu, baina gena amaituta badago Ebiaren kantu bat, ez? Oso famatu egin zan. Basindrerril. Bai. Eta, ostra, esan du, egia agian influentzia bat dago hortik, ez? Eta, bueno, esan du, Bai, baina ulertzen dut, ez? Tankera hori, ez? Erritmika antzekoa ez hartzen duelako, mantra izaera hori hartzen duelako pixka bat, begira. Bai, eta gero hori, ez? Soinu elektronikoiek eta samplertxo horiek gustartu nahi genituen herrikoiak diren este instrumentuekin, pizkat modernitate puntu bat emoteko, ez? Argi utzi nahi nuena diskonekin ere, da, adieraztea 2025an egindako disko bat dela. Eta trikitiarekin bai, baina ez da 1985an egindako disko bat, baizik eta garaikidea ere, ez dakit ez, atera nahi nuen hor argira, nola bai. Eta besteak, hemen onden intzuten ari garen biak, ez Inigo Lozabal eta Ruben Isasik egin duten lana, ez? Kantu honetan, kantu honetatik asita, ez? Esango dugu, baina, kantu honetan, nolabait ere, aurkezten duzu, taldearen, proiektu honen osotasun nagusiena, Xabi Zeberi hor dagoia, ez? Bueno, musikari guztiak hor, ez, sartzen dira Eriz Perezek egiten duen lana. Bueno, gero bakoitzak destakatzen du kanturen batean edo bestean gehiago, baina bi txalapartariak eta, perkusionistak esango dugu, ez? Sekulako lana. Nik uste txalaparta dela ardatz nagusia diskoan, ez? Aurreko diskoetan bi kantutan edo hirutan agertzen zan, moldaketa batean, eta hemen gehienetan hor daude, ez? Txalapartari bere lekua eskaini diogu, orain ere zuzenekoan eramaten dugu, lehen ez genuen eramaten, txalaparta, ez bazan kontzertu erraildoi bat, edo olako jaialdi handi baterako, eta orain ja bere lekua hartu du, eta nik uste dut etorri dela luzaroan, ez? Gurekin jarraitzeko, ez? Bueno, hemen jentzuten hasten gara, beste instrumentu bat, Afrikan dangon, entzuten diren instrumentuen artean, bat badago sokazkoa, arpa dirudiena, baina ez da arpa bat. Hemen kreditutan ez dut arpa irakurtzen. Ez. Izan alda, hor kalimba bat, izan alda? Ez dago jarrita kalimba. Kanjira jartzen du. Kanjira da perkusioa. Perkusioa da, kalimba, begira, ez du jartzen. Ez du jartzen? Ez du jartzen, begira. Bai, ostra. Bai, ikusten nuen esaten hemen perkusiozko gauzasko, udua, eta udua gainera oso nabarmena da, ez? Baina, begira, hor dago kalimba. Hor badago ere beste zelan deitzen da Afrikako, ez ditut, kreditua begiratuko ditut, Afrikako beste instrumentua sartu genuen hor. Ados. Buruzari naiz, Bai, lasai. Dudan kreditutan.
Ze justu viniloa daukate hemen, eta viniloan ez dakit non dauden. Lasai. Harrapatu nazu, jokos kanpo harrapatu nazu. Lasai. Hor badaude hainbat eta hainbat. Ez? Afrikako sokazko instrumentua joaren ditzet horriko. Bat bada, hola, bi hiru soka dituena eta luzeska dena, eta etzetet horriko. Ja, lasai, Xabi. Bueno, bai, etorriko zait, elkarrizketa egiten dugun bitartean, esango dugu, ze hori, azkenean ez genuen grabatu, programatu nuen ni. Ados. Da Afrikako bai. instrumentu bat. Kalabazien antzera daukan azpian. Badakit. Begiratuko dut nik ere. Etorriko zait izena, etorriko zait. Bai, horren soinua dago, ez, adibidez, eta horrek eta uduak ematen dio, ez? Nola ere Afrikar kutsu gehien. Bai, eta gero amaieran egin genuen amaiera perkutibo, bakarrik perkusioakin, hor jenbe asko daude. Sartu nuen ensemble bat jenbena, eta hor daude 5 jenbe aldi batean jotzen, ez? Horrek eramaten zaitu nahi eta nahi ez Afrikara, ez? Eta nik uste bat egiten zuela kantuaren espirituarekin. Ze moldaketa egin nuenean, azkenan da, fandango bat, nota gutxikoa, hasikeran ez duzu ikusten fandango bat denik, ez hori, pam. Ez dakizu, ostra, hauze da, ez? Ematen du eroskiko zera, ez? Venga, gaueko 10 dira, venga, irten, ez? Zeratik, ematen du lako dei bat edo aireportuko deialdi bat, ez? Eta gero fandangoa dator. Eta orduan, amaiera nabari egiteko jenbeekin topatu genuen hor batukada moduko bat, baino Afrikar kutsuarekin. Bai, eta entzumo dugu, ze hemen datu hor zati hori. Tira, aipatu gabe ez dudana utzi nahi da, zuk zure estudio propioa duzula, etxean kilometro zero egindako diskoa dela, ekoizle roletan, beste hainbat izan dituzula, taldekideak dituzunez, Eriz Perez eta Ruben Isasi, eta gero Unai Mimenzarekin ibilizarela edizio lanetan, eta nasketan, baina tartean zu zaudela hor ere, esan nahi dut. 2 urte esan duzunean, hasi eta buka, ez da? Bai. Azkenean, abantaia da, ez? Norberak eukitea ez estudio bat edozein momentuan grabaketak bat egiteko, baina gero kontran inkonformista bat bazara, etengabe ari zara berriz ere grabatzen, agian larregi, luzatu gara, ondo egiteko gogo horrekin, ez? Eta askotan jakin behar da proiektu bat ere amaitzen. Bai. Azkenean diskoa da momentuko argazki bat, eta jakin behar da, ondo dagoenean ondo dago, ez? Eta agian hobeto egon alda, baina eremu batetik aurrera larregi da, eta gu agian hortan luzatu gara gehiegi, ez? Baina beste alde batetik azetutan nago horrekin, ze nik aurreko elkarrizketa batzuetan ere esan dut, ez? Hobeto egin aldala seguro nik, baina nik ezin dut hobeto egin, orduan zentzu horretan oso pozik. Hemen, berriz ere Xabi Paiaren hitzak, bero amesgai kantu honetan, hemen abesten entzute zaitugu. Eta Mikel Marquez ere, bai. Pentsatzen dut aspaldiko lagunari, hori esan behar, ez? Lagun mina. Gero, hemen triki konbentzionalagoak, aurreko honetan konbentzionalagoak edo, esango dugu, ohituagoak gaudenak entzuten ditugu. Baina, hemen badago elementu bat, azkeneko denboratan Euskal Herrian eztabaida edo izaten ari dena. Panderoaren txapak. Abeitu. Oso zaila dela gaur egun txapa onak dituen pandero bat topatzea. Txapa soinu onak ateratzen dituen pandero bat topatzea. Hori bat egiten duzu horrekin? Bai, erabat, eta, panderoak erosterako garaian, nire kasuan, kanpora jotzen dugu. Zuere Galiziara? Exactamente. Eta gero, erakutsiko dizut sekretu bat orain hemen, zuzenean, nire pandero hori kutunena da nire aitarena, nire aitaren pandero sarra. Eta ikusten baduzu,
da pandero desastre bat estetikoki. Bai. Baina mikro bat jartzen diozu, eta ikaragarria da, eta disko guztietan agertzen da. Begira, bai, hori askotan gertatzen da, ez? Panderoak, zarragoak, hori, ez? Pandero bat, urte asko dituena, eta ondo zaindua dagoen, ez da? Eta txapak, bitu, desberdinak, bakoitza, neurri eta, desastre bat. Bai. Baina jotzen duzu, eta... Bai. Begira. Eta sarma berezi badokan mikro baten aurrean, eh? Bai, noski. Hau da sekretu bat. Hau da diskoko sekretu bat. Begira. Eta horrelakoak dirazkenen altxorrak, ez? Diskoetan daudenak eta, ez? Instrumentu horiek, ez? Ze askotan, jende askok, ez? Estetikari begiratzen dio, ez? Gaur egun pandero oktogonalak, ikusi ditugu, kolore desberdinetakoak, bat eta beste, baina soinu hauek lortzea, kosta egiten da, ez? Bai, gu joan gara argi eta garbi soinuaren bila, guri gustatzen zaigu guri txintxarriak nahiko amatatuta egotea, ez itzalita, ze bestela, karo, brillo gehiegi sartzen badiozu, beste guztia jan egiten dizu, eta orduan ez da ondo ateratzen. Eta gero badago beste garrantzi bat agian, Euskal Herrian eta trikitilarin artean, zen trikitiza eskola batzuk emate ditut, eta orduan trikitiza tradizionalean ibiltzen diren hoietan, ezaio garrantzirik emoten larruari. Eta larruak dauka berez arma propioa. Eta hemen ere nabari da, panderoaren hautaketa nabaritzen da, kantuaren baitan larrua, ez? Hori da, eta de hecho, hainbat grabaketetan, panderoari jarri dugu mikro bat larrua, ez? Bata aurretik eta beste bat atzetik, eta batzutan, incluso zelo batzuk ipinita txintxarriak amatatzeko. Ze oso errez ateratzen dira, pizkat ja, soinu naturalean ondo gelditzen da, baina mikroan... Alde guztietatik sartzen da gainera mikrofonoan, hori betikoa da, ez? Pandero hori! Hori zenbat adiz, zuzenekoetan zenbat adiz, pandero hori, ja, bueno, panderoak hori du. Animo, soinu teknikari, ez? Bai, eta dago mundu bat hortan, eta adibidez asko miresten dudan Laguna Galizikoa Xavier Díaz, horrek egiten du erabilpen bat itzela panderoekin. Dauzka, ez dakit, bere etxean sekuiko ditu 200 bat pandero, handiak, txikiak, ertainak, eta karo, jotzen du, batzutan hori panderoa horrela jo beharrean, ez guk egiten du bezala, girauta, eta berari begira jotzen du. Eta, ostras, beste dimensio bat da, eta beste soinu bat da, eta... Hori Euskal Herrian ikusi izan diet esaterako Imanol Urkizuri, hori egiten ikusi du. Maizu handia. Beste bat, ez? Eta laguna ere bai. Beste bat, ez? Esango dugu. Bai. Hor, galdetu behar nizun, eta da, karo, zuk hemen kantu hau ez dakiz zer bilatzen zen, ze dago nolabait ere doinua vanguardista bada, ez? Letrak, xaipaiak egin ditu kasu honetan ere, izkera klasiko bat, ez? Hizkuntza klasiko bat erabiltzen du, hau da, ez? Elementu naturalak, badago bietatik, ez dakit. Zuk eman zenion zure ideia, edo berak horrela sortu zuen? Bai, berak topatu zuen, azkenean nik nahi nituen, ez dakit, ez, pilpilean dauden gaiak, ez, diskoan, ez, esateko, 2008ko diskoa, ez, migrazioaren inguruan eta zelango gatazkak eta arazoak egon dira batzuk heltzen zirela, beste batzuk bueltan botatzen zituztela, barkuan egoten ziren hor, ez zituzten hartzen, eta, movida guzti horrekin, hau ere kontatu behar dugu, ez, eta orduan egin genuen keinu bat, ez, gai hori, aipatzea, ez era gordinean, baizik eta ez dakit, sinonimo baten bidez edo eta hor topatu genuen hegaztien movida hori, ez? Iparretik egora datozela bizi on baten bila, hor bilatu genuen parekotasuna, ez? Eta gero kantua da porrusalda bat, baina nik ere aurreko diskoan mekoletak kantuarekin egin nuen bezala, gustatzen zait, porrusalda eramatera pizkat kantautore kutsura, ez nolabait ere akustikarekin pikin bat egitea, ez ni oso James Taylor zalea naiz. Eta orduan asko gustatzen zait berak zelan jotzen duen, ez, gitarra akustikoetan noski zelan abesten duen. Eta orduan ekarri nahi nun hortara, ez, kantautorera, baino porrusaldaren esentzia galdu barik, eta noski gero ja... Mekoleta kantu ederra esan baita, hori esan behar dago, Mekoleta dinezu? Bai, ura ere kantu ederra. Bai, jendeari asko gustatu zitzaion bere garaian. Nire zalantzak nituen, batez be, ez naizelakoa abeslaria, eta karo, jartzea
trikitisarekin hor babes hortan abestu iten duzu, eta, bueno, badaukazu hor estarte bat, baina jartzea kantautorearena egiten, abeslari profesionala izan barik, bueno, nire konplejuak eta nire bildurrak eta gainditu behar izan dituen, eta, bueno, taldekide hori Koldo Uriartek esan zidan, venga, Sabi, joe, bai, zelan ez duzu egingo bat, eta, bueno, egin nuen orduan, eta orain berriz ere, animatu naiz, eta noski, Mikel Marquezen ahotsagaz horre koruetan, oso ondo inguratuta egon naz. Esan duzu eskolak ematen dituzula, Bai. zuk eskolak nola ematen dituzu? Zer, kuriositate bat, ez zu, karo, konservatoriotik zatozelako, galdatzen dizut. Bai, nik normalean hori partitura baten bidez, eta partitura hortan beti ikaslearen nivelaren arabera, hautatzen dugu zenbakiak ipini edo jakiteko ze botoiak dauden, eta gero ere aurrez aurre noski hori ez dut galdu nahi, antzineko, venga, hau pieza ez dago partiturarik, joko dizut, errepikatu, eta, bueno, ez baduzu gogoratzen, orain bideo bat egin, eta hola ez, eta gero nik badukat kanal bat, aspaldian, ez dudala gehiagi elikatu egia zan, baina, bueno, pieza tradizionalekin trikileku kanal bat daukat nire ikaslentzako, eta egunean 2000 bizitatik gora dituna, astakeri bat, eta batuko duzuz, Egunda Santi, Fandangoak, Andre Madalen, Eskazarrak, ikasteko, ez metodo moduan. Bai, eta azkenean, pentsatu nuen, jartzea bakarrik nire ikaslentzako pasaitza batekin, eta gero esan nuen, bueno, hau da, ez, nik ere trikitilaren gandik pila bat gauza ikasi ditut, hau utzi behar da kodigo abierto bezala, ez? Mundurako, azkenean ekarpen bezala, inolango presiorik gabe. Asko gustatzen zait hau, ze hau, galdetuko nioke zer, hilago gaur egonez, baina galdetuko nioke zer iruditzen zitzaion, lajari. Lajak asko esan izan delako, sekulako habilizia zuela, trikitilari bat agertzen zemunean, pieza berri bat jotzen ari bazen, pieza zaldatzekoa. Claro. Hori egiten zuela, esaten zen. Bai. Hau da, nik bakarrik dakidan pieza niretzako gorde, ez? Hori. Claro, hori goten zan, eta eta txapelketa garaietan, zatute batzuk joaten zirela kasetarekin, ondoko baserrira, ez, piezak entzutera eta grabatzera zer eramango zuen txapelketarako, ez, bueno, olako historiak entzun da. Dakin noraino egia diren edo ez, baina, bueno, argi dagona da, laja maizu handi bat izan dala, gaur egun oraindik ere badala, eta betiako, ez, zorionez, grabaketak ditugula, bere espiritua eta bere trebezia gordetzeko, mantentzeko, eta batez belaunaldi berriei erakusteko, ez nik adibidez laja da askotan erabiltzen dudan adibidea, ez, zelako garbitasuna, zelako tempo ona, zelako fintasuna bajuetan, eta behatzen mugimendu gutxikirekin. Ze hori zen haren habiliziatako, esatu duzu, nola da posible posturoietan behatzoiekin, hori horrela eta ingarbi entzute, ez? Hori zen ezaguarretako bat. Zuke referente moduan, hasieratan zein zen dituen? Beitu, ni hasi nintzen trikitiza ikasten Iñaki Zabaletarekin. Begira. Iñaki Zabaleta, orduan zen Kepa, Zabaleta eta Motriku. Hori da. Eta claro, Bizkaitarra izan da, Portugaletekoa, imaginatu, 80ko hamarkadan, guztiz mundu erdaldun batean, nik euskal kultura murgilduta eta flipatzen trikitizarekin da horren atzetik mugitzen zan guztiarekin, hori joaten nintzen, hasi nintzen Barakaldon, Alazipora joaten nintzen Iñakire. Alazipora, begira. Bai, hor hasi nintzen, bai, eta gerora Iñakirekin ere Bilbora bere etxera, eta bueno, gero Keparekin ere klase batzuk egin nituen, gero joaten nintzen Azpeitira larun bat goizetan, aitarekin, bai, Imuntzoren gana, Imuntzoren gana, bai, hor klase batzuk ere egin nituen 2 urteetan, eta azken orain dela 5 urte edo ez ditudala klaserik hartzen, baina Joseba Tapiakin... Ona, 5 urte ez dituzula hartzen. Hartzen, hori da, bai, Josebakin, eta, bueno, Josebakin bai. Bai, jarraitzen dute aldudanean, edo ikastaro bat, edo ez dakit trikitiz elkarteak ez dakize planteatu dut, eta, bueno, aldudan gehienetan, joan itenaz, porque hortik beti zehoz ekartzen duzu, beti ikasten duzu, eta gustatzen zait, eta batez bituzelako irakasleak izan ditudan, ez? Guztiak banaka, bakarka, taldeka, ez dakit, mitoak, ez dira,
trikitisa munduan, eta, bueno, nik uste dut guztien gandik, pila bat gauza ikasi ditu dela. Eta gana zu irakasten, hori ere samarra dago, Astor Piazzolla, Piazzolari egindako kantu bat, hemen, ja bai, Xabi Zeberio eta, Jose Urroljola, bueno, nabarmen, biak aipatu behar hemen. Batez ez, Zeberiok ze fintasune baten dion guztiari, baina gero badago gauza bat, eta da, baduela tango itxura bat kantu honek, ez? Total. Nahi egindakoa, horregatik ere testu bat, jartzen dut diskoan, esateko, Astor Piazzolla nolabait eraldatu egin zuen, tangoaren kontzepzio osoa, eta berak asmatu zuen gauza bat oso interesgarria zela, azkenean tangoak, ez dakit, 4x4, idazten dira, ez da, 1, 2, 3, 4 kortxeatan egiten badugu, da, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, bale, sortxe golpe, eta Piazzolak ez du, bale, sortzi dira, ez da, bale, utzi da zuen niri hoiek banatzen, hau da, sortzi baldin bada emaitza, nik egingo dut, 3, 2, 2, ostra, eta nola da hori, kantu honen espiritua entzuten baduzu, da, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, claro, azentuazio guztia erabat aldatu itzen da. Claro. Ja ezin duzu jo, parabam, txin, pum, pin, tangoa, beste leku batera doa, baino bada tangoa, beste leku batera. Orain ulertzen dut, tangoa dirudi horregatik esan dut, dirudi ez, bada, Piazzolaren estilora. Exactamente. Eta orduan berak egin zuen kantu bat, Libertango, oso famatua egin zana, hori Italian grabatu zuen 80ko hamarkadaren hasieran, eta orduan ni alegindu egin naiz, bere espirituarekin 3-3-2 horrekin, 3-3-2 horrekin, pieza berri bat sortzen, eta keinu bat egiten Libertangori inolango kompleju barik, osea, esaten dut elkarrizketetan, hau pieza ez da nirea, osea, berana da, horregatik deitu diot Piazzolari, bere estiloa, bere metrika erabili dut, bibolinak ere Zeberiok horre egiten duen hori zarata horiek, euren gandik ikasitakoak dira, eta ez da gurea, osea, berea da, eta da holako, ez dakit nola zan, omenaldi bat, 2022an, nire Argentinara ja 4-5 alditan joan naiz jotzera, eta 2022an berriz ere bueltatu nintzen, eta Oskorrirekin kolaboratzen nuen garaian, Anton Latzak eta Jose Urrejolak esan zidaten, jode, Zabi, ze musika polita sortzen ari zara, gomendio bat eman behar dizugu, zer, entzun Astor Piazzolla, ondo etorreko zaizu eta gordun joan nintzen Bilbora, Power Recordsera, eta zenbat disko dauzkazu Piazzolana, jo, 3 dauzkagu, emai dauzkagu 3, ez? Eta momentuan, karo, ni ari naiz, 2000 urtearen hasieran. Bai. Eta orduan, karo, haindik ez nituen ikastar horiek, harmonia modernoa, jazza, eta orduan ez nituen eginda, bakarrik klasikoa eta trikitiza, ez? Eta orduan, puntu horretan nengoen, eta erosin nituen, eta zoragarriak diskoak. Baina ez ninduten bereziki markatu, hor gelditu zen kontua. Eta 2022an bueltatu nintzenean berriz Argentinara, jende guztia, zelako auspo polita, ezagutu gazen nuen Astor Piazzolla, bai, ezagutzen dut, eta ez dakiz ez? Eta bertan zegoen esposizio bat, bere bizitzari buruz, eta sartu nintzen Orkizner zentroan Casa Rosadaren ondoan, Gernikako arbola bat dago, eta gero ondoan dago antzoki hori, eta han sartu nintzen, eta hasi nintzen Piazzolararekin gora eta bera. Eta sartu, eta musika entzuten hasi nintzen, eta ostia, ze da hau, ez? Ze derra den musika hau. Karo, orduan ulertzen nuen, da zer egin nuen Argentinatik buelta, estudiora etorri eta berriro jarri Piazzolako diskoiek. Eta flipatu nuen, eta zen, nola hau bakarrik ondo dagoela, hau zoragarri da. Eta orduan, geroztik bilaketu naiz fan txutxu bat, iaia egunero entzuten dudan musika bat da, eta, omenaldi gisa Piazzolari pieza hau. Hau da.
hemen daude biolina flauta bere ere, esan dut ez, Urrejolaren flauta, Uriarte pianoa, pianoan ere daudelako elementuak. Hau guztia, zailena kaso, bueno, konposatu ez dakit nola konposatzen duzuen. Ez dakitzuk egiten duzun zure pieza eta esaten diazun, honen gainean nahi dut, hau. Edo ja zuzenean egiten duzunzuk programatzen dakizunez, olako bozeto maketaren bat egiten diezun eta erakusten diezun. Hori da. Maketa bat egiten dut instrumentu guztiekin, eta hori egiten dut midiaren bidez, bibolina, pianoa, harmoniarekin. Lan ederra hartzen duzu alegia. Bai, baina, karo, niri pila bat laguntzen dit jakiteko funtzionatzen duen edo ez, porque azkenean eskatzea, bibolin bat hemen ikusten dut, eta igual Seberiok esaten badizu, ostra, nik ez dut ikusten, edo beste gauza bat egingo nuke, orduan ja, azten zara eztabaidatzen, ez? Eta karo, kasu honetan, gauzako oso argi erabate dituzu. Zer gertatzen da, gero eurek etortzen direla, eta nik esaten diot, lorea jartzen dutela. Claro, egiten dute, zuk esandakoa, gehi beste 25 gauza, eta, vamos, amesten ez nituenak ere, eta, claro, horrek ematen dute beste edertasun bat, claro. Handitzen doa, loratzen doa, ez? Claro. Eta horrek niretzako malgutasun handia ematen dit, batez be, bakarrik aurrera egin aldu dalako, pianoa egiten dut, bajua egiten dut, gitarra egiten dut, trikiak egiten ditut, eta beti pianoarekin, pianoaren laguntzarekin, eta midia eta bueno, instrumentu virtualekin, aurrera egiten dut, nire bakardadean, ez? Eta hori ere ederra da. Hemen entzuten ari gara betiko bihotzean, palestinari eskainitako kantua. Popetik abiatzen da nola ere, folk ere egiten du bidean, eta hor gainera, ez, uiztelak ematen dio folk karga hori, ez da kantu honi. Eta gero erritmo bera, ez, dala biribilketa bat, ez, Irlandan esango dizute dela jig bat, eta Galizian muñeira bat, eta Euskal Herrian biribilketa, kalejira, martxa, bidekoa, edo dena dalakoa, ez? Eta gero, bueno, honekin ja mezu bat, ez, hemen, kantua, apurtxo bat, baikorra zandoinua, eta nik, gaia esaten duen, ostras, palestinari buruz hitz egiten badugu, ez? Eta, bueno, Sabik hor nik uste dut maizutasunez, esan zuen, bueno, hitz egingo dugu, hori, gurasoak galdu duen aurra bati buruz, ez? Zer nolako, eta hor, betiko bihotzean Palestina, ez? Osea, betiko gordeko dugu bihotzean, eta hor dago mezu baikorra, zendik, azkenean esaten duen, palestinari buruz hitz egiten badugu, izan behar da iluna, doinua, ezin da izan, ez? Eta, bueno, saldu nahi dugu, baikortasun puntu bat, ez? Desgraziatik edo, ez? Hortik sarraskitik abiatuta, baina esatea, hau egunen batean amaitu behar da, eta amaituko da, eta aterako zarete aurrera, eta azkenean komunitate handi baten babesa izango duzu ez, azkenean gertatzen ari dena gaur egun ere, zoritxarrez, harritzekoa da, ez, baina Palestinarekin harrigarriagoa, ez da. Nik bertan egon nintzen 2014ean, eta egoera lasaia zan, orduan, eta flipatuta etorri nintzen, ez da, gauza bat da, ametik Euskal Herritik ikustea, lasaitasun hori eta zer den, ez da? Eta hor ikustea, ez dakit, Israelgo soldaduak metraieta batekin futina egiten, palestinar lekuetatik, ez, apurtxo bat, provokazio horren bila eta gu ondotik egotea hor, eta hor ikustea zure begiekin, ez dauka presoretak bitu, gero txarrera joan da, eta noski gertatu da, denok ikusten genuna, ez? Eta harrigarria da zelan amendik ze gutxi egin aldugun, ze gutxi egiten ari garen, eta batez be, politikarien eskuan dagon guzti hori, ze astiro mugitzen den, ez? Eta orain beste herrialde batean zentratu, eta azten da pixka bat, ez? Gatazka ekonomiko horrek guri gehiago eragiten digulako, eta kaltetu bazarenean, ordua mugitzen dugu. Eta bitartean, esan duten, ez? Cisjordanian bertan ere, sekulakoak egiten ari direla, guztia txikitu arte, ez dagoela bakerik hor, ez? Bai. Bueno. Bai. Eta oitzen zara, egun eroko gauza bat da, tamalez hori da. Hori da, tamalez hori dago. Bueno, oitzen zara baita ere, aurretara, ez da? Guraso izatera, izei eta izano. Ez? Bueno, berei eskaini da, beren ahotsekin. Nolakoa da, proiektu guzti hauek aurrera eramatea,
Eta etxean bi ume izatea. Bai, aldaketa itzela, ez? Bueno, batez be hori aita bilakatzen zarenean, lehenengoarekin, bai aldaketa handia da, baina bigarrenarekin are handiagoa. Nire kasuan horrela izan da. Eta, bueno, gauza asko ematen dizkizu, baina beste batzuk, denboraren aldetik, kudeaketa eta guri gustatzen zaiguna, filosofatzea eta trikiarekin jolastea eta egotea zure munduan, orain ordutegi bat daukat eta hemen apuntatzen dut eta alarmaen bidez ordu bat eskainiko diot kantu honi. Eta titi alarma, orain bigarren gaia, porque bestela eguna joan egiten zait eta dokat sensazioa ez naizela ailegatzen nahi dudan leku guztietara, ez? Baina, bueno, beste alde batetik, beste bizi posa bat daukazu, horrek ikusten duzu zelan hasten diren, eta, ze importanteak diren zure bizitzen, ze azkenean orain ja ez zara Xabi Aburruzaga, orain zara Izaroren aita edo Izairen aita, ez? Claro. Eta, posik ere, bai, horregaz. Trikitiaren aurrean, nola reakzionatzen dute beraiek? Gustatzen zaie, Izei hasi izan trikia jotzen orain dela hilabete batzuk, orain gelditu da, eta nik ere ez diote hartu nahi. Aita, gaur ez dut egin nahi, ez egin pitxin. Libre, hau esan behar da, nahita. Gogo barik egiteko, hobe beste gauza bete egitea, oso kirolaria da, eta holan ez, eta Izaroren kasuan, asko gustatzen zaio dantza egitea, eta orduan trikiarekin etxean pizan bat jotzen dudanean, ja dantzan hasten da. Bai, ez dakit, artista zena dauka, ez dakit zete egingo duen, baina gero ere oso azkarra, eta, biak daukate, bakoitzak bere esparruan, biak daukate euren zera, ez? Eta, nik beti hori, trikitiz agertu, musika entzuten dugu, euskal musika alden gehienetan, eta hortik ari gara bideratzen, gero, zer eritatzen den, ez? Dantzaria dela esan duzu Izaro, honekin banako egiten du? Ze banakoa da, baina ez da. Ez da, kao, da, bai. Da bost bat, eta azikera batean, bost diskoan kantu bat egin nion Izeiri, eta teatzen zen Izei abesten, ez? Eta Izaroia handitzen joan zen bitartean, esan zian, Izeik dauka kanta bat, eta nik ez daukate kantarik, ez? Eta orduan izan nion, kantu bat egingo dizut, disko berrirako kantu bat egingo dizut, ez? Eta Izeik esan zian, berari egingo diozu, eta nik kanpoan geldituko naiz, eta orduan, adostasun batera aldu ginen, da esan nien, eta zagatik ez dut egiten bat, biontzako, eta, bale, onartu zuten. Eta zikera batean, izan behar zen, kantu instrumentala. Eta, atera zitzaidan, bost batean egitea, bosteko ritmo batean, eta, Eta egun batean ona estudiora etorri ziren, ez dakit, jai egun bat zan, edo greba bat zan, eta estudiora etorri ziren. Da, nik justo kantu hau grabatuta neukan, instrumentuekin, eta eurek egonda, gune nolako idei, zagatik ez dute eiruin ahotsak grabatzen. Baina, karo, ez neukan melodia bat egin da, eta orduan, kendu nuen trikiko melodia, eta hasi nintzen, laguntzen dira zuen melodia bat egiten, da, zein dugu, la, le, li, lo, lu, la, pues larekin, hemen, la, ez, justo hor dago kantoa, ez? Eta hasi ginen asmatzen, la, eta ikusten nuen, nahiko ondo egiten zutela. Eta zen, grabatuko dugu. Kaskoekin eta ikara, eta, probatzeko, ez da geldituko, lasei egon, ez dakiz eta plak. Eta holan hasi ginen grabatzen, egin bost eitema, eta, eta nahiko ondo gelditu zen. Eta orduan, unei mimentzari mail bat bidali nion. Naizu, hau gertatu zait gaur, semeekin, eta ez dakiten aitaren hori, maitasun hori edo itxututa goten nagoen, baina nik uste dut, ez dagoela ondo afinatuta, ez daude tonoan exactamente, baina ondo gelditzen da. Umeek daukate hori. Tarma beroz, nagusiok galtzen duguna, ez? Gure egon behar da oso ondo, eta oso ondo onda kontuz. Eta umeena oso txarto egon dabe, zoragarria da. Ez dakiz egatik da gauza fiziko bat, edo ez dakiz egatik den, baina holan da. Eta bidali nion una irita zen nion, baina afinatu duzu, eta ez, oso ondo dago. Nik ez nuke ez da ikutuko ere ez. Ez? Venga, horrela geldituko da. Zure oniritzia baldin badauka, eta horrela bihurtu zen, arratsalde batean, egin da zegoen umen ahotsa, eta nik uste esperientzi polita eurentzako, eta gero ere esateko, baitu, disko batean agertu naiz, ez? Imaginatu, 5 urtekin eta 7 urtekin, disko baten, aparte, badaukate jauren
kurrikulunean ja badaukate hor betirako, ez? Ez da gutxi, ez da gutxi. Ezpata dantzari, urrengo kantua, zer du ezpata dantzariak berezitik? Bueno, ritmoa, espata dantza. Ze horre, ostras, zailtasuna gizan dituen egiteko garaiaz. Espata dantza azten da anakrusan. Hortan hori markatzea kostatzen zitzaidan zozen musikala egitea. De hecho, bi saiakera egin nituen, eta bidali nien Ruben, lehenengo beti Ruben eta Erizi, ez, bidaltzen dutziete ideiak. Eta Rubenek esazia, esabiz, zoragarria, ze melodia polita egin duzun, gustatu zait moldaketa, konzepzioa, asmatu duzu, bete-betean. Bakarrik gauza bat, ez da espata dantza bat. Nola ez da espata dantza bat? Ez, markatzen duzun azentua mugituta dago beltza bat. Uste, eta horre, ez dizut ulertzen, ez dut ulertzen. Nik konpasak hartzen dituen da neurri berdina zeukan, baina azentuak ez eunden ondo. Da, etorri zen estudiora Ruben, eta egon ginen ordu luzez, dinot igual hasi ginen arratsaldeko 4:00, eta ziren goizeko 3:00 edo, eta hori jarraitzen genuen, eztabaidatzen non, eta karo, berriz ere berregin behar izan nuen. Claro. Doinua azentuetan ondo jausteko. Eta hori niretzat izan da ikasketa prozesu ikaragarri bat. Ze, karo, nik esaten nuen, neurri hau da, piatxola bezala, 8, hau da neurria. Baina ez, espata dantza da nahiko komplexua. Gero, behin eginda eta ulertuta... Bai, listo, ez? Hori da, baina, ostra, saia ondo egiteko, eta gainera, akats bat egin nuen, ze beti referentziazko kantu bat hartzen dut. Bai. Espata dantza bat, zein da nire espata dantzadik gogokoena, ez? Eta horretera zan, Sabizte Berio dauka bat alosekin espata dantza deitzen dana. Oskorrik dauka beste bat, zuzenekoan 25 urte diska zoragarri hortan. Begiratu nuen hoietara, eta Oskorriren hasierako partea ez da espata dantza sartzen da abesten dutenean. Eta hasikeran da petenera bat, beste ritmo bat da, oso antzekoa da, eta nik egin nuen neurri hori hartu. Eta hankaz hartu nuen bete-betean. Bueno, horrela ikasten da. Bai. Eta hor, ikusten da baita ere, kaskago horra zarela, ez? Beste batek hartuko zuen, eta beste kanta bat sortzen hasiko zen, eta ez zuk hartu zenuen kanta hori, eta kanta bera moldatu zenuen. Hori askaso, lan zailagoa da, berri bat zerotik astea baino. Total. Osea, ordutan, ezin duzu, eta zakosta bai da, Rubenekin, eta konpas bakoitza neurtzen, eta ikusten, eta, eta ez genuen aurrera egiten. Eta ni momentu baten, inkluso pentsatu nuen, oso kaskagorranaz, oso buru gogorranaz, da pentsatu nuen, ostras, igual alde bat erautzi ordu kantu hau, eta ez da momentua, porque ari gara denbora pilo bat, claro. Eskaintzen ez, kantuari, eta diskoatea behar dugu, EP batzuk bete behar ditugu, fabrikazioa, gero beste kontua da, alde batetik, claro. Alde artistikoa eta musikala, gero logistika dago. Exactamente, eta arduratzen gara hortaz, orduan, claro, ez baduzu, ez dakiz hilabetean entregatzen, kopiak ez dira heltzen aurkezpen egunerako, eta jari zara saltzen aurkeztuko duzula ez dagin non, eta ez alduko, ez? Orduan, sartzen zara espiral txar batean, eta, baina azkenean irten bidea topa genuen. Entzun zeure bihotzari kantu atzetik duguna, lehendabiziko bi esaldiak baitere. Oso klasikoak, gero letra aldatuz doa, galegoz ere egiten delako. Hemen daude, oker espaldiman ez, ondo esaten duan hauen izena, Adufeiras de Salitre. Hori da, Galiziarrak, ez? Galiziarrak, bai. Xabier Diazen taldea, aspaldiko laguna. Eta hemen egin nahi nuen jota bat, guk trikitilariok trikitiza esaten dugun hori, baino estiloa eta panderoaren sonoritatea lehen hasikeran, ez? Elkarrezketa honen hasikeran aipatu dugun eremu horretara eraman da. Esatea, badago beste mundu bat, guretaz aparte, oso interesgarria dana, eta hor ikasi nahi dute bide hortatik arakatu eta nolabait ere, gurean jarri, ez? Eta hortarako zuzenean Xabierren gana joan nintzen, eta Xabierrek, maizuki ulertu zuen nire ideia, ze azkenean da berak garatuta daukan estiloa, ez? Bai, eta kantatzeko modu ere, desberdina dute Galizian. Entzengo dugu zati bat. Bai. Begire, talantzean euria dagi, zeube auskorra zarelako,
atertuko dauen ezadi, entzun zeure bihotzari, talantzean euria dagi, zeube auskorra zarelako, atertuko dauen ezadi, entzun zeure bihotzari. Gauza bitxia gertatzen delako, bueno, panderoak eta entzun ditugu desberdinak. Gauza bitxia gertatzen da, eta horregatik ez, jota edo, bueno, Galizian ere, baituzte bere kantu tradizionalak eta vibratoa euskaraz trikitia baino gehiago erabiltzen dutela hotxean. Hor dago desberdintasun nabarmenen, ez da? Bai, eta gero bitxia da zena jotzen duten panderoa, Hori ere, bai. Eskua mugitzen dugu eta eurek panderoa mugitzen dute. Bueno, Euskal Herrian bada baten bat, Bai. Esaterako leturia. Ez duenak gehiago Bai, mugitzen. leku jartzen du Mauriziaren antzera. Eldu, hor, eta gero mugitu eta... Bai, eta hor arte badago, horren pandera jotzerakoan asko ikusten da hori, ez? Bai, abiadura ezker eskuin eskuaren abo, ez? Ritmo markatzen, bai, baina beste eskua manejatzen baldin badu, kontuz pandero jotzailo horrekin, Xabi? Bai. Total. Bai. Era bat ados. Ze hor bista horrez, askotan, oso ondo, edo bat ikusten duzunan, esku ez duen azkar mugitzen ez, gertzal diozu beste eskua nola duen, ez? Claro. Soinuak nola atera, eta, bueno, hor denetari dagoelako, ez? Trikitilariok bezala, ez? Bakoitza bere marka uzten duzu, ze hori nabarmena izaten da, ja, behin bideo bat egiten duenean trikitilari batek belarrira segituen esaten duzu, hau alakoa da, ez? Bai, ez, eta hemen Xabier jazen marka nabarmena da, ez? Ze guk azkenean egiten duguna da erritmo bat, eta kuadratu egiten dugu, Hori. eta lupa bilakatzen dugu, ez? Hori da. Eta berak ez ditu lupak egiten, berak egiten du, pam-pum, taka-taka-tapa, pum, taka-taka-tapa, isiluneak sartzen ditu. Eta hori modernoa da, guretzat, osea, gure kontzeptu haren barruan ez dago, gurea da, tan, takatan, pum, takatakaten, takatan, tum, takataka, eta horrera, eta gero, aldaketak baldin badaude, kolpe gehiago sartu, ez? Eta berak egiten ditu esaldi desberdinak pandero desberdinekin. Eta gero esemble bat egiten du. Eta kao, harrigarria da, nik pistetan ikusi dut, eta guk orain zuzenean jotzeko, ikasi behar izan ditugu, eta gure komeriak izan ditugu, estilo hortan egiteko. Eta kristonango ikaskuntza izan da guretzat. Bai. Baina ikasi duzu. Eta ikasi duzu, eta begira hemen berriz ere soinu aldaketa dator. Bai, hori da... Bai, izan? Bai, kastainaria, kontrasalean... Bai. Erregistro duna. Hori. Ematen dio, ez? Nik uste dut, musikaaren bila joan zara. Porru Sama kantua da hau. Tais Morel. Taisen lana... Nik ikusi duanean, zer egin duen kantu horretaz? Hasieran uste nuen, abestu, ez. Egiten duen guztia, Bai. Kontuz, Hau kantua berarekin egin nuen, nik egin nuen miditik, eta hau ez nien pasatu nire musikariei. Erakutsi bai, hau da kantua, baina honetan momentuz ez duzue grabatuko. Gero erabaki genuen kontrabasua sartzea, eta Josu Urrejolaren flauta sartzea. Flauta, hori da. Baina etorri zen estudiora, hori, nik esan behar da Tais Morel, hori Brasilgo musikaria dela, eta nik Portugalen ezagutu nuela jaialdi batean, Setúbalen, Exhibe jaialdian. Bertan holtza partekatu genuen, eta harreman bat sortu zen, ni liluratuta gelitu nintzen bere abesteko erarekin, eta zelako kantuak, eta zelako erritmoa daukaten, berezkoa. Eta holan bota nion, etorkizunean kantu bat egin behar dugu batera. Bai, deitu lasai ez, nik ia urtero Europara nator, bira bat egiten, eta holan, justo, mezu bat idatzi nion, da zaten, bitu, emetik bila betera, joango naiz, Valencia, Barcelona, ez dakiz Helsinki, eta tartean daukat aste bete libre. Nola? Venga, hartu idazu, 2-3 egun, non egongo zara, Valentzian egongo naiz, venga, Valentziatik Bilbora, Bilbon hartu, eta Bilboko aeroportutik Zamudiora 2 minutura dago. Bai. Eta holantxe, eta 2 egunetan kantua egin genuen. Nik erakutsi nizkion nire moldaketak, eta venga, eta zerotik hasi zen bera, perkusioak, gitarrak, gero euskaraz abesten, idatzi behar izan genituen, brasileño zelan ahoskatu behar zuen, eta txiste eta umore pizkat ere jarri nahi nuen hor, ze azkenan ematen du txiste bat Brasilgo neskato batek euskaraz abesten, da Euskaldunon gerriari buruz hitz egiten,
topikoa da, baina Bai, topikoa da, baina gure buruakin. Bai, bada. Nik hor galdetu berrizu zuri. Zuk, jo gauza bada, zer jotzen duzun. Dantza soltean edo lotuan nahiago? Nina, zauri, kantu horren, ez dakit nola esan, ez? Adibide argi bat. Ados. Nina ez guztiz, daukat doai bat, eta da, gaitasuna daukadala dantzan egiteko, baina era arrindiko batean. Eta oso zaila da. Zaila da, Benetan arrindiko... Oso txarra. Benetan arrindiko egiten dutenak, flipantea dira. Sufritu egiten dut, claro, nago konpasa kontatzen, eta nago imagina jotzeko, eta orduan ez dakit, velocidade hortan mugitu behar ditudan oinak, edo ez, orduan ez du gozatzen, orduan sartzen naizen blokeo zea batean, eta... Hori ikusteko marabila, izaten da kanpotik ikusteko, Esan duzu, nola da posible hori nik ez nuke lortuko egitea, ez? Bai. Argi eta garbi emaztea ez nuen maite mindu dantzan. Beste doai batzuk izan behar izan ditut, bai. Bueno, lore ostoak, lore ostoetako bat izango da, noski, ez? Bikotea, etxekoak, azkenan inguruari, ez? Eskaintzen diozun kantu bat bada, instrumentu oso berezi bat badagoena, tarota, kasu honetan. Tarota, bai, dala graia moduko bat, ez? Kataloniako graia bai, hori da, graus inguruko instrumentu hori. Ez da, askok ez gaita dela pentsa ezaka, baina ez da gaita. Tarota da, kasi gertuago dago niretzako, sugen liluratzen ibiltzen diren horiena, baina ez da urare dena egurrezko da, honek badu zati bat metalezkoa ikus. Begira ibili naiz, eta esatu duren, ze instrumentu berezia. Bai, sonoridadea gaitik, ez, batez be, lore ostoak, ez, hitz egiten du, nik musikarekin adierazi nahi izan dut, urteak aurrera doazela, eta lagun batzuk galdu egiten dituzu, harreman bera galtzen duzulako, beste batzuk tamalez, desagertu egiten dira, batzuk hil, beste batzuk beste herrialde batera bizitzera eta holan, baina badaude batzuk, zure bizitzan nolabait ere markatu egiten zaituztenak, eta horiek dira netzako lore ostoak, ez? Zuretzat importanteak diren pertsona horiek, ez? Eta pizkat amorrutik abiatu nahi nuen kantua, eta nolabait ere flamenko egia atera zait, eta esan, ostras, dauka kutsu flamenkoa, eta esan hau findu behar dugu nolabait, ez dut nahi flamenkora jo. Eta nik uste dut tarotak eramaten dula pizkat Mediterraneora, eramaten du pizkat Katalunia aldera. Eta orduan horregatik uste dut hortan asmatu dugula Sabi bai jotzaile handia da, diskoan albokak William Pipes eta tarota bera grabatu ditu. Eta, musikari handia da, eta nik uste dut hor kanturetan egin duen ekarpena, eta batez be, kolorearen aldetik, flamenko egia zan, eta hemen solo bat gitarrezkoa. Bai. Evidente egia zan, eta pizkat, urrundu gara flamenkotik, asko gustatzen zait flamenkoa, baina ez dut ikusten nire musikarako, eta nahi nuen pizkat hortik alden du. Horregatik jarri duzu bat ezpadatzetik zazpiak bat? Hori kasualitatea izan da. Kasualitatea izan da. Bai. Ze aldarri klasiko bat, letrari gabe, baina izenburuarekin dena esaten ari zara. Bai, eta gero beste keinu bat, nik beti jokatzen dut trikitizin bezala, edo bask hitzarekin bezala beti bigarren esan nahi bat topatzen diot, eta kantua zazpian idatzitako kantu bat da. Orduan, zazpiko erritmo bat, zazpiak bat, nik uste dut oso ondo, badakit kantu asko daudela zazpiak bat izenarekin, inkluso diskoak ere bai. Rufino Arrolaren diskoa zazpiak bat ere ditzen zen. Baina, ikustu polita dela, gurea ere defendatzea eta balorean jartzea. Ostiral honetan bertan, Barakaldoko dantza taldearekin izango zara. Kontua da, hemen gauza bitxiak ez. Hau bada, adibidez, gaur egungo dantza talde batek koreografia bat egiteko moduko kantu bat, ezta? Pentsatzen duzuk zuk kantuak sortzerakoan hau koreografia batekin egon daiteke, edo zuk sortzen duzu eta gero-gerokoak? Nik lehenengo musikan pentsatzen dut. Indar guztiak hor biltzen ditut. Tokatu izan za eta adibidez, zenik nire musikaz egiteaz aparte, adibidez, kompositore lanak ere egiten ditut, adibidez, dantza ikuskizun baterako, edo pelikula baterako, edo dalakorako, eta adibidez, tokatu izan zaite dantza konpainia batentzat proiektu osoko musika bat egin behar izatea, eta hor ez da Xabi Burruzagaren disko bat, baizik eta hor pentsatzen duzu
dantzariaren hori, ze behar duten, zer eskatu dizuten, eta hori dantzagarria izan behar da, karratua, eta beti hor, ez dakite, hartu emana behar duzu zuzendariarekin, etengabeko konexio hori ukitea, gauzak bidaltzeko, ikusteko ondo zoazen edo ez, gustatzen zaion edo ez, asmatzeko, ez, hor behartuagoa sentitzen da, ez, baina diskoa egiterako garaian oso erazkean egiten dut, eta beti fokoa musikan jartzen dut. Musikan eta letran eta esan nahi orokorrean, baina ez dut pentsatzen gero zelan dantzatuko dut hori. Ez justu hau handitzen doan kantu bat da, ez, ikusten da, klasiko xamarra bihurtzen da, ez, dantzari bat sartu, gero bestea sartu, gero bestea, gero joan, ez dakize Pol, eta denak batera bukatzeko moduko dantza bat bihurtzen da, gero gainera biolinarekin egiten duzuelako elkarrizketatxo bat, eta, ez, badu, handitzen den kantu goxoietako bat da, ez? Ez dakit, nik gaur egun ikusita dantza ikuskizunak gaur egun dantza taldek nola egiten dituzten ulertuta, ikusten dut horrelako koreografia bat. Bai, arazo bakarra, ja aurreratu iten da, ez? Eurek esango dut, bai, arraroa da, ez digu kuadratzen buelta ematerako, zazpi bat da, karo. Errenka zaudez, karo. Bat bi, iru. Hori da postarekin gertatzen da bezala. Baina hori da, zu ezpatantzari egiten ari zinen bitartean, gertatzen zen behar da, ikasi azentuatu egin behar da, eta ikasi behar da, eta erritmoaz konturatu behar zara. Eurentzako errezago da, dine koreografia bat. Zortziko bat egin eta jazta, ez? Trikitizi, perfektua da. Hori, zera bat, bi, iru, lau, beti berdin. Hori. Bueno, baina xarma du, ez? Nik uste sortzen duen batentzako ere badela, ez? Erronka bat. Zuretzako beste bat izan den bezala, bientzako ere, bai, ez? Bai, total. Connecting Reel, bueno, hemen, batetik, berriz ere, kalakanekoak, kantu gehiagotan ere, bai, ez? Baina, bueno, hemen esaldi bat eta bakarra esaten dute, Xai Paiak esaten duena, mugikorra sari dirudien zigorra amatatu, bizitzarekin konektatu. Oso esaldi garrantzitsua. Orentxe, bueno, batean eta bestean, batez ere guraso zaretenok duzen kezkarik handienetako bat, ez? Bai, eta gero ere kontzertutan ere ikustu duzu, ez? Bapatean nahi dute hori une hori eraman etxera grabatu, baina nik uste dut grabatze hortan unea bera galtzen ari zarela. Claro. Hori bai, erabat ados. Baina hor egondan sarma hori edo egondan gauza hori... Galdu duzu. Exactamente, ez? Baina, bueno, gaur egun tokatzen zaigun ez dakit gaitza bat da, eta, bueno, saiatzen gara, pairatzen alden einean, ez? Umeekin noski debekatuta daukate, eta hori, asteburutan, marrazki bizidunak edo danabalakoa ikusten dugu, beti oinarria da euskeraz izan behar direla, eta burruka hortan gaude, batzutan, aldatu iten dute eta beste leku batera doaz, baina hori da ere gure gurasoen lana hori da ere. Batzutan irazi eta ez da galdu, hor ere, ez dago. Bai. Beti ezin da irabazi. Holanda, baina, behintzat gutxien jakitea, etxean zelan egiten diren gauzak eurek ere etorkizunean ere ikasteko, ez? Hemen kobre sekzioa, wow. Ze Polit, Jai Perez, Abraham de Roman eta Xierritu Arteak egiten duten lana. Bai, badago talde bat niretzat erreferente bat izan dana, eta disko guztietan ere bostean ere badaude, ez? Zegoen Reel Quebecoa eta hor ere metalak eta grabatu genituen, edala butin zurian Quebekekoa, ez? Eta hauek maizuki erabiltzen dituzte metalak, ez? Eta niretzako ere Quebekera, 4-5 alditan egon naiz, bertan ere eurekin jotzeko aukera izan dut, eta fan sutsu bat naiz, eta saiatu egiten naiz, gustatzen zaidanatik, elikatu eta gero neure lanetan ere balorean jarri. Bai, hori garrantzitsua delako. Bueno, azken kantura iritsi gara, azken kantua aipatu aurretik, galdetu behar. Disko eskuratzeko, aburruzaga.eusetik pentsatzen dute egongo dela aukera? Hori da, eta nahi badute zuzenean e-mail bat jarri helbidea eta bidaliko diet ere, bai, info@sabiaburruzaga@gmail.comen ere, eta hori, eta gero ere elkarreko dendetan ere badago, eskatu zizkiguten alde batzuk, beti disko guztietatik eta alde batzuk hartzen dizkigute, eta hola, posik, fabrikatu dugu CD-a eta viniloa ere bai. Diseinu dotorarekin, Erro Estudioko Josu Terraldek egindakoa.
Bai, Oso polit. bai, berak galdetu zidan, bueno, disko berrirako zer, eta esan, ematen diazu eskubidea iritzia emoteko, eta bai, esai da zuzen nahi duzun. Ze beti hauek beti nahi dute argazki eder bat, Bai, garbia, gardena ikusteko, ez dakit argia, eta ez dakit zer. Eta esan baitu, nik zure irizpideen kontra noa, kaso honetan nahi dut, kolas bat egitea eta diskoan agertzen diren gauza guztia, bihotza, bai, entzun zeure bihotzari Piazzolla, Piazzolla bera hori da. bi ume palestindarrak, bai betiko bihotzean eta bai doinu bat bakerako Afrikako mapa, Afrikan dango begi urdina, nire begiak urdinak dira, eta da nik begira da Hori da. zelan ikusten dudan mundua. Eta holako, ia kantuan dauden gauza gehienak horra ipatu Agertzen iten dira, dira. ez, iradokitu iten dira, eta gero ja musikaren bitartez orduan ulertzen duzu zergatik azal hori. Eta esan zidan, gustatzen zait, ideia, saiatuko naiz. Da, bueno, hiru proposamen bidaldu zizkidan, eta, bueno, honekin gelditu ginen, eta nik uste dut asmatu duela bete-betean. Eta gero, trikitizaren erabilpena, eta azkenan niretzako trikitiza lehen esan dizudan bezala salbazio bat izan da, Bai, musikan jarraitzeko, eta ez da pusika moduko bat, ez ninago horre helduta, pusika bat izango baliz bezala, eta egan eramaten nago hortik, ez, Piazzolatik, Palestinatik, eta Afrikatik, eta, bueno, ematen du egan noala trikitizari esker, ez, eta da, bueno, esker honak adirazteko modu bat instrumentuari. Bueno, bukatzen da, doinu bat bakerako, bueno, munduko sarraski guztiei, nola baitere lasaitasun moduan eta goxo bukatzeko, doinu bat bakerako zenbat tokitan zabalduko da, sani dut, zenbat zuzeneko dituzu? Hainbat lekutan, ez, gaurtik hasita gaur hori erreka hortu, arratsaldeko 8:30, eta gero udarari begira hainbat lekua izten ari gara, egongo gara Gasteizen, egongo gara Kantabrian, maiatzean ere Italiara joango gara, eta bueno, Euskal Herriko hainbat txokotan, laster iragarriko ditugu irubebikoitza.aburruzaga.eus webgunean, orain justo berriztatzen ari gara webgunea, horregatik ez dago eguneratua, aldaketa bat egongo horregatik esan dute e-mailarena, horiekin kontaktuan jartzeko, eta bai, asmoa da hori, Euskal Herriko txoko askotara zabaltzea, eta noski atzerrira ere bai, ez? Nik uste dut diskoaren espiritu beragaitik oso ondo moldatzen dela world music eta folk jaialdi erraldoi horietan aritzeko, eta bueno, horretan lanean ari gara momentu honetan, kontratazioak lortzeko, eta posik, behintzat, sensazio orain datorrela, ez? Baina sensazio oso positiboa da, batez be ikusita zenolako harrera izan duen, ikusten dugu zenbakietan, ez? Bai bideoklipa beran, ja 30.000-tik gora, ez? Ikustaldi gora ditu, zeran Spotify eta zera digitalean 50.000-tik gora, ez entzunaldi gora ditu, ari da, eta gure ez da musika komertziala, ez? Hori da balorean jarri behar da, dala publiko murriztu baten estiloko musika, eta bueno, oso posik, eta agian jasotzen ari gare ere aurreko lanetako emaitza, ez? Ezin diogu, ez dakit, meritu guztia disko bati emon, edo azkenean da, egindako bideak, karrera bat, exactamente, ibilbide osoari, azkenean 7. diskoa da hau, ez da lehena ez bigarrena, ja diska batzuk egin ditugu, eta eskarmentu pizka daukagu ja honetan, naiz eta egunero jarraitzen dugun ikasten, ez? Baina posik eta baikor. Segizazu baikor, merezi duzu egindako lana ikusita gainera, 13 kantu hauek aurkeztuta, zuri eskerrak ematea baino ez, eta, bueno, disfrutatu ezazula disko honek egingo duen bideaz. Eskerrik asko zuei, ez? Horren beste kariñokin olako elkarrezketa bat egiteagatik, oso gustora egon naiz zurekin solasean. Mila esker, Xabi. Besarka handi bat, ondo segi.